Bueno, arratsaldean. Ongi etorri. Gaur, fortuna ederra dugu, Kepa Sojo dugu gurekin. Eta, pitin bat denok ezagutzen duzue bere lanak eta bere mirariak. Baina, pitin bat birpasoa egingo dugu, ezta? Kepa Sojo, Laudiokoa, Arabarra, irakaslea dugu, irakaslea titularra Euskal Herriko Unibertsitatean, zorionez, eta akreditatua dago ere katedrarako, ezta? Hemen Gasteizen ematen ditu eskolak, zinemaren historian, eta baita, bihar duzu, uste dut, baita Leioan masterrean, ezta? Gaurko artea eta erakusketa eta horrela. Doktorea da, historia doktorea, eta bere tesia eta bere gai edo ikerbide nagusi bat da, bere tesia da Bienvenido Mr. Marshall García Berlangaren filmari buruz. Eta hori da hain zuzen Berlanga, asko ikertu duzu, igual izango zara gehien dakiena, ez? Berlangaz. Inorako zalantzari gabe, munduan. Bilbon jaio nintzen, baina gero ja, Laudera jo nintzen hori urte batekin, eta... Mugitu zinen. Ondo. Baina, badituzu lanak, Ez bakarrik hemen izan da irakasle, baizik eta gonbidatua izan da zenbait unibertsitatetan. Batez ere Frantzian, Toursen, Versalles, Po, eta Espainian ere bai, ezta? Murtzia, Zaragoza, Valladoliden... Zer ematen ditu, denetarik, masterrak eta graduak, ez? Denetarik. Bere ikerbidea, esan dugun bezala, dela alde batetik Berlanga, beste alde batetik ere, esango dut, frankismoaren garaiko zinema, ez, 50 hamarkada horietan, Euskal Herrikoa ere bai, edo Euskadin hemen egin den hori, eta, ikerketa asko egin ditu, bai, lan asko ditu argitaraturik, eta zufarre egiteko esango ditut Plácido de Berlanga, guía para ver y analizar, baina Berlangarena ere duzu, El Berludo de Berlanga, guía para ver y analizar. Horiek dira argitalperak, baina asko ditu. El norte pide paso, gero americanos, os recibimos con alegría, hau, denbora ona da, hori, una aproximación a Bienvenido Mr. Marshall, eta argitalpen asko. Gero, zinemarere, badakizue zuzendaria dela, gidoi ekoiztea dela, eta, seguru zerbait ikusi duzuela, luze metraiak ditu La Pequeña Suiza, Telleria herrian gertatzen dena, seguru ikusi duzuela, eta, aspaldi, aspaldi, baina el síndrome de Svensson, ezta? Horiek luze metraiak. Eta gero, kortoak ere asko dituzu, Ronda de Poniente, Illeta, Platos Sucios, 100 maneras de hacer el pollo al chilindrón, ez? Eta hori dira, kortoak. Horretaz gain, badakigu, eta zinema zaleak garenok, beti dagoela jaialdi guztietan, zinema jaialdi guztietan, eta korto zinmena, korte zarra, ez dakizar, badakizar. Beti hor dago edo koordinatzen, edo zuzentzen, edo, buruz bera sarturik. Eta hori gutxi baldin bazen, arte eta zientzia zinema zientziak ez, akademiako kide osoa da. Eta, gero, ahaztu zeite esan, goian izendatuta egon zinen behin, en fin. Eta, gero Euskal Herriaren adizkideen elkarteko kide ere, Arabako batzordean bazara ere. Iasi, bestela itxaldianik emango dut, gizon honek asko du, ez? Beraz, gaurko itzaldiari izenburua, esan duzu Ignacio Aldekoa, zineman.
eta orduan, Kepa, zure hitzak, kenduko dut. Eskeran hitz. Eskerrik asko aurkezpenagatik eta eskerrik asko, gonbidatzeagatik niretzat hori plazer bat da ona etortzea, ja etorri nintzen orain dela urte batzuk Berlangai buruz egiteko, eta etortzea eta gaina euskaraz egitea, ni asko gustatzen zait, ni ematen ditu eskolak hori euskaraz Euskal Herriko Unibertsitatean, eta plazer bat da hemen egotia. Eta gaina Ignazio Aldekoari buruz hitz egitea, eta bere harremana zinemakin, asko gustatzen zait. Ezen eta, Helenak esan duenez edo, nire espezialitatearen bat da Frankoren garaiko zinema, eta 50 eta 60 hamarkadetako zinema, eta asko gustatzen zait ere, Aldekoaren literatura, nik neuzkan hori irakurrita hori berak eginik hori novela, eleberri batzuk, eta neuzkan ikusita ere, berarekin lotutako hori pelikula batzuk, eta horrezegatik hori plazer handia bat da niretzat. Ignazio Aldekoak, bakizu hori 1925an jaio zala hemen Gasteizen, eta gero hil zala oso gazte 1979an, eta, ez dut hori bearen biografiai buruz ez dut zer gehiagorik esango, uste dut hori beste hitzaldietan edo hitz egin dela asko behai buruz, eta gaina, badago oso polita den hori erakusketa hau, eta gauza asko argitaratu dira, eta nik hitz egin godet pixkat hori, zelan hori, dakizuen ez edo, zelan aldekoa zegoen sartuta, 50 hamarkadako belaunaldia literarioan, eta besteak beste, behaekin Madrila juntzanean, hori ez, lehenengo zuri Salamankara juntzala, eta gero Madrila juntzanean edo, elkartu zan hori beste idazle mordo batzuekin, eta hien artean, hemen dauzkagu batzuk, ez? Rafael Sánchez Ferlosio, Carmen Martín Gaite, Jesús Fernández Santos, Juan Marsé, Ana María Matute, Francisco Umbral, Luis Martín Santos, eta geho emazte izan dako Josefina Rodríguez, geho Josefina Aldekoa azken argazkiera hartzen dela, eta beste idazle gehiagokin edo harremanduta gonzan, belaunaldi hau literaturaekin lotuta dago, eta nik ikertu dut asko, zinemaekin lotutako hori belaunaldea buruz, Barden, Berlanga, Eskolde eta beste batzu buruz, eta oso erlazionatuta egon ziren, inondik inora, eta oso eraginkorrak izan ziren zinemagilentzat. Lehenengo hori Carmen Martín Gaite adibidez egin zuen, oso eraginkorra izan zen adibidez Juan Antonio Bardementzat, Calle Mayor pelikula egin zuenean hori, Carmen Martín Gaitek zuen hori, pixkat hori, oso antzekoa zen novela bat, adibidez, eta beste batzuk ez momentu honetan, baizik eta gero ondorengo zineman edo oso eraginkorrak izan ziren. Ezen dira, adibidez, Vicente Arandak egin zuen Luis Martín Santosen hori Tiempo de Silencio, eta El Jarama ere hori zinemara pasatu den hori novela izan da, Juan Marsek egindako hori pixkat novelak ere egon dira zinemara pasatuta, eta ez? Zinemaren hurbilketa Ignazio Aldekoarentzat da, lehenengoz hori haiek edo 20. mendearen hori pixkat erdialdean kokatuta, oso importante izan zen haientzat, Italian egin zen zinema, hori ez posgerran Italiako posgerra bukatzen da, bigarren mundu gerra bukatzen da hori 1945an, eta hasten da Rossellini eta Vittorio De Sica eta beste zuzendari batzuen hori eskuz, edo hasten da pixkat italiar neorealismoa, eta Espainian edo Madrilen antolatuko dira 2 aste, zinema italiarra ez beteko hori 2 aste Madrilen, 1951ko azaroan eta 1953ko martxoan antolatu ziren hori 2 aste, eta aste hauetan parte hartu zuten hori Italia zuzendari eta egile batzuk, eta haien artean etorri zen Espainiara Cesare Ciabattini. Cesare Ciabattini, bea hori Fellini eta De Sica eta Rossellinirekin lan egin zuen asko, gidoiak eginez, gogoratzen ditugun hori pelikula importantena, Ladri di Biciclette, Paisa, ez dakit hori ez, pelikulaia ugarietan egondako hori zuzendaria zen, Felliniren lehenengo pelikuletan ere egon zen, eta, hasi zen hori
Berlangat, Barden eta beste batzuk juntzien hori pixkat hori jardunaldi hauetara, eta ezagutu zituzten hori pixkat hori italiar neorrealismoaren izarrak, eta haien artean zegoen Txabatini, eta Berlanga, Barden eta Txabatiniekin hasi ziren hori lan egiten, proiektuak edo aurrera eramaten, azkenean proiektu batzuetan sartuta egon ziren, baina gehatu ziren pixkat gero armairu batean, proiektuak, baina eraginak izan ziren oso importanteak. Momentu horretan ere, aurreko hamarkada 1957an agertzen da Espainian Madrilen IIEC, Instituto de Investigaciones y Experiencias Cinematográficas, zinemaren eskola, eta zinemaren eskola horretatik edo pasatu ziren besteak beste, Berlanga, Barden, beste zuzendari batzuk, eta idazle batzuk ere, adibidez, Jesus Fernández Santos, Rafael Sánchez Ferlosio, Carlos Saura, Mario Camus, eta bai. Geho, hortik edo, atera san pixkat hori espiritu bat, zinema gintza berri bat egiteko, eta gero, 1955an edo, antolatu ziren Salamankan, Salamankako elkarrizketak. Hauek izan zan hori bilera bat, ez nun, elkartu ziren hori Espainiar zinemaren zuzendariak, ekoizleak, zentsoreak, eta, zinemarekin lotutako hori pertsona guztiak, eta, atera zituzten hori ondorio batzuk edo, ea posiblea zan ateratzea Espainiar zinema oso desprestigiatuta zegoen, eta haiek esaten zuten hori, Italiako jatorria kontuan harturik edo posiblea zala, zine interesgarriagoa egitea, modu horretan agertu ziren Barden, Berlanga eta beste batzuk, eta gero datorren hamarkadan edo, 60. hamarkadan edo agertu ziren Saura, Camus, Basilio Martín Patino eta beste zuzendari batzuk ere. Agertzen, Berlanga eta Bardemi buruz zerbait esan dugu, Nieves Conde ere oso interesgarria zan, berak egin zuen hori 1951an hori pelikula neorrealista bat, Surkos izenekoa, mitikoa, eta agertzen dira ere, Altamira eta Nunzi, hau ezek ziren produktorak, produktora eta naiz eta produktora hauetan hori mota ezberdinetako jendeagon, batzuk ziren komunista, beste batzuk falangista, beste batzuk ere generazionistak, eta elkartu ziren eta saiatu ziren pixkatori zinema berri bat ateatzen. Eta, testu inguru honetan edo daukagu hori Ignacio Aldekoarekin lehenengo, zer izan zan hori Aldekoarentzat lehenengo esperientzia zineman. Berak 1956an edo Carlos Saura zuzendariarekin sinatu zuen filme labur txiki baten hori argudioa eta gidoia. Beha zan hori zinemaren eskolarako hori praktika bat, 9 minutuko iraupena zuen, eta zegoen hori ez zen hainbesteko trama edo baizik eta Manzanares ibaiarekin lotuta zegoen, hori ze garrantzia zuen hori Manzanares ibaiak, edo ze gauzak erlazionatuta zeuden hori ibai horrekin. Zaiatu naiz hori pixkat lortzen edo aurkitzen hori, hori ez, El Pequeño Río Manzanares, baina ezinezkoa da, ez dago batzutan hori komplikatu da historialarientzat hori, hori material hauek aurkitzea eta ezin dut lortu. Osea, bakarrik esatea hori, hauze izan zala, bere lehenengo esperientzia Aldekoarentzat hori zinemarekin. Bigarrena izan zen, eta hemen hori erakusketan dago gaina, da berak iduigile moduan, sinatu zuen hori Enrique Fernández Sintesekin edo sinatu zuen hori pelikula baten gidoia. Gallarre da pelikula, 1959an egindako pelikula, eta zuzendaria izan zen Domingo Viladomat. Protagonista Alfredo Kraus, eta pelikulan kontatzen da pixkat, hori ez, Gallarreren biografia da, guk historialariok esaten dugun hori biopik dela, filme biografiko bat, eta neukan hori hartuta hori zatitxo bat, hori nun agertzen baitzan hori El Pilarren hori kantatzen hori Kraus, baina azkenean edo nahiago dut jartzea hori pixkat irudiak erlazionatuta, hori ez, Aldekoaren hori obretan oinarritutako hori irudia jartzea nahiago dut. Hau zezan enkargu bat, ez? Osea, enkargatu zioten hori gidoia egin zuen eta kitxo, baina ez da berak bere lan batetik edo ateratako ideiak ez. Ignacio Aldekoaren hori zinema eta telebistarako egokitzapenak izan dira John Sánchez,
Mario Camusek egindako luzemetraia 1973an, Con el viento solano, Mario Camusek egindakoa berriz, 1975an, telebistarako Quería dormir en paz errelatutik Esteve Duranek egin zuen hori egokitzapen bat, geho egin zan berriz 1977an emakoen aktorea eta zuzendariak egin zuen hori filme labur bat hori errelatu batean oinarrituta. Gero daukagu Santa Olaja de Acero eta Caballo de Pica, telebistarako egindako, Jose Antonio Paramok egindako hori bi egokitzapen, gero ikusiko ditugu hori bi filme hauen irudiak. Gero, Los pájaros de Baden-Baden, 1975an, Mario Camusek egindako hirugarren aldiz hori egokitzapen bat, gogoratu aurreko egokitzapenetan edo bizirik zegoela hori Ignacio Aldekoa, hil zen 1979an, eta bukatzeko Gran Sol, 1989an Ferran Llagosterak egindako egokitzapena. Bueno, oso garrantzizkoa izango da, inundik inora, Mario Camus eta Ignacio Aldekoaren arteko harremana. Mario Camus izan dugunez edo izan zen hori 3 aldiz edo 3 pelikula edo zinemara pasatu zituen hori zuzendaria. Mario Camus, Kantabriako zuzendaria, nik izan nuen hori, nik ezagutu nuen orain dela urte asko, bai, hilda dago. Egin zioten hori Camusi hori omenaldi bat hori Torrelavegako hori jaialdian orain dela ez dakit 15 urte edo ez dakit zenbat, eta han egon nintzen nire lagun, Antonio Resines lagunarekin, ez, Torrelavagakoa denez edo pizkatori egon zan nirekin, eta Mario Camus ezagutu nun, eta bueno, mundu guztiak ezagutzen du Mario Camus, La Colmena, Los Santos Inocentes eta Somersona batek eta beste pelikula batzuk, baina berak egin zituen, hori ez, John Sánchez, Con el viento solano eta Los pájaros de Baden-Baden. John Sánchez, bueno, nik pentsatzen dut hori, ikusiko ditugun egokitzapenen artean edo John Sánchez dala onena, pelikularik onena, pixkat hori urteak pasata geho, pelikula geho eta, bueno, konsiderazio pikaina izan zuen hori momentuan eta baina urteak pasata geho oso prestigio handiko hori pelikula bihurtu dala, bai? Hemen daukagu kartela, eskumaldean eta eskerraldean hori pelikularen fotograma bat, bai? Bueno, John Sánchez jatorria dago Arriba egunkarian edo argitaratu zuen relato labur bat Aldekoak, 1957an, bai? Eta zegoen sartuta bilduma batean, bai, Los oficios, bai, El corazón y otros frutos amargosen, bai, John Sánchez zegoen, kontatzen zuen, errelatua kontatzen zuen, taller batean lan egiten zuen hori langile baten historia eta bere asmoa da bozelari esatea eta pixkat hori miseriatik ateatzea eta familia miseriatik ateatzea eta gertatzen zan pixkat hori historia gertatzen zan Madrilen, bai, zan hori auzo humil batean, Vallecas ematen zuen hori pixkat zala, naiz eta ez hori errelatuan ez agertu hori izena, baina pelikula egiteko sartu zen hori Bartzelonako produktora bat, Ifisa izenekoa, Ignacio Ferresi-Kino, zan hori produktoraren hori nagusia, eta pasatu zuten hori pelikula Bartzelonara eta kokatu zuten hori John Sánchezen historia ospitaleten, bai? Camusek egin zuen hori, gaina hori, Ikinorekin beste filme bat, Los farsantes, Los farsantes da, naiz eta Aldekoarekin harreman ez izan, da pelikula bikain bat, kontatzen du, zelan hori, los cómicos de la legua juten dira Kastelatik, leku batetik bestera, da, El viaje a ninguna parte pelikularekin hori harremana dauka, baina tristeago, eta izan zan hori, hori Camusek egindako lehenengo pelikula. Bueno, errelatoarekin konparatzen badago berdintasunak, bai, familia, giroa eta lanaren deskribapenak antzekoak dira, pertsonai batzuk hori oso antzekoak dira, baina beste desberdintasuna daude, bai, adibidez, errelatuan edo ipuinan edo, aipatzen dira bi pertsonaje, Paulino el Viejo da entrenatzailea, berak daukan hori entrenatzailea,
Eta konka da, akabatuta dagoen hori beste bosalari bat, eta John Sánchezek ez du nahi hori bukatzea mozkortuta, hori ikusten duenez hori beste bosalarik akabatuta, bakarrik aipatuta agertzen dira, baina pelikulan izango dira super importantea, eta amaiera ere desberdina izango da, bai. Geho bueltako geha pixka eta amaierara, pelikularen amaierara, pelikularen amaiera ikusiko dugu ontxe, eta geho bueltako geha pixka hori liburuaren amaierara. Bai, John Sánchezekin amaitzeko eta azteko ja sekuentzekin edo, lehenengo hori Mario Camus hartu zuen hori pixka eta ardura pelikula egiteko, baina eman zion oso lagumina zan hori Carlos Saura, aldekoaren lagumina zen, eta eman zion hori enkargoa Saurari pelikula egiteko, baina eta baietz esan zion hori aldekoari, bai, eta baina Canneseko jaialdira juntzan eta ikusiztun hori Rocco Eizue Fratelli pelikula, Bizkontek egindako pelikula eta boxeoaren munduan ere kokatuta eta antzekoa zan pixkat hori pelikula, eta bueltatzean esan zu, jo, eske ya he visto esta película que me ha encantado y creo que no hay necesidad de hacer otra película sobre boxeo, bai? Esan zion, Saurak, aldekoari, eta azkenean, esan zioten hori Camusi, eta Camusek onartu zuen, bai. Egon ziren hori pixkat hori pelikula referente moduan, bai, Body and Soul, Robert Rosenek egindakoa, edo The Setup, Robert Wiseek egindako pelikulak hori 40. hamarkadan, bai, eta hasiko gea ikusten hori irudiak, bai. Ea posible izango den, kentzea argi hau, hobeto ikusteko, bai? Vale, hobeto. Venga. Don Rafael, ¿cómo por aquí? A ver tu cuadra, Paulino. A ver los campeones que haces en secreto. ¿Qué pasa? ¿Algo para mí? Lo siento. Nadie te quiere comprar. La gente lo entiende. Ahora gusta el boxeo bravío, racial, que solo pueden dar los jóvenes. Y tú eres un científico. ¿Qué? ¿Cuándo se decide ese? Pronto, cuestión de días. ¿Tienes inconveniente en que haga un round de guantes? No. Manolo. ¿Sí? ¿Qué hay? Vas a hacer un asalto con Jun. Bien. Paco, ponte los guantes. Échame una mano. No abuses, Jun. Buen palmarés tiene el chaval. Tiene clase, muy fajador. Me han hablado muy bien de él. Vamos a verlo. ¿Vale? Acompáñale tú, Casimiro. Que se duche y que se vaya. ¿Por qué has pegado al chico?
Este es don Rafael Carrasco. Te quería conocer. Hola, mucho gusto. Muy duro para el sparring, ¿no? Es el boxeo. Quiero hablar contigo, muchacho. ¿Cuánto tiempo vas a tardar? Te espero abajo. Hasta otra, viejo. ¿Y Conca? Pues no sé. Se debió ir. A ver si le consigo un buen combate. ¿Va a hablar contigo? Ten cuidado con ese pájaro, Paco. Te va a liar. ¿Me tienes por un niño, viejo? Yo sé lo que me hago. Bueno, ikusi deu, sekuentza honetan zelan, entrenatzen ari dala hori Jon Sánchez, Paco Sánchez, bere betiko hori Paulino hori bere betiko entrenatzerarekin, edo berari esaten diote hori el viejo, eta etortzen da Don Rafael. Don Rafael da mafioso bat, da berak egiten ditu hori apuesta ilegalak, apostu ilegalak, trampak eta barez, amainatzen ditu boxeo borrokak eta bar. Eta, printzipioz edo, nola da, gimnasio horretan, agian hobeto argirik gabe, bai, eske nahiago dut, eske da, bai. Eta gero jarrik, hasiko gonaz jartzen hori beste sekuentza batzuk. Bueno, eta hori da, kontua da, bera, alde batetik edo, bera da bere entrenatzailea eta noblea da, bai? Osea, berak esaten du hori, boxeoan daudela hori lege batzuk, bai? Eta bestea konkari edo eman zioten hori pixkata abagune bat, Rafaelekin joateko, eta azkenean hori konbate batzuk amainatu ondoren azkenean edo geratu zen kanpoan, gurpiaren kanpoan, eta Jon Sánchezi gertatuko zaiona izango da, edo pentsaten du hori gertatuko zaiona izango da berdina, baina bere asmoa da hori miseriatik ateatzea eta horrezegatik edo Rafaelekin edo egingo itxu hori norgehiagokak, naiz eta amainatutak egon, eta gainera hori ez, hori Paulinok esaten dio, digo, ¿por qué le has pegado al chico? ¿Por qué le has hecho eso, no? Sparring bat zan, beste mutikoak esaten dio hori no abuses, no? O sea, no abuses, que me das 1000 vueltas, bai? Eta horrezegatik oso gogorra da. Eta, prestatu dut hori beste sekuentzia bat, a ver, no sé ni lo que he hecho, baina, ikusiko deu. Eta pelikularen amaieran. No utilizaron tus entradas, pero andaban por ahí. Después, no les he vuelto a ver. Bueno, gertatu dana, pelikulan, azkenean edo, Rafaelekin egingo duela, Don Rafaelekin egingo duela konbate bat eta amainatuta dago. Berak ez daki, pentsatzen du, posiblea dala, berak egin ditu konbate batzuk amateur izan da, eta heltzen denean hori abagunea edo, Rafaelek edo sobornatzen du bestea bere burua botatzeko eta hori, eta bere benetako lagunak ez dira joaten, edo joaten dira, baina ez dira, beak ez ditu ikusi, hemen aitarekin edo egongo da. Eta auzora heltzen denean edo, handaude betiko tabernan, el bar de los pescadores, egongo dira Paulino eta el Conca, bai? ¿Cómo te fue, Paco? Mejor no me podía ir. ¿Lo celebramos? Vete a casa, padre, enseguida subo. Estuvimos viendo el combate. Ya lo sabía. Fue una vergüenza. Pagaron a Díaz para que se tirara. Y lo hizo muy mal. Y para eso me esperabas. Mal o bien, el sábado tengo otro combate. No me puedo quejar. Hasta que un día te manden que te tires para subir a otro. ¿No ves que en esa gente no hay nada de verdad? No seas tonto, Paco. Rompe el contrato y volvamos a estar juntos. Nos tienes a nosotros. Se acabó. No vuelvo a boxear contigo, viejo. Todavía no te has convencido. Es mala cosa la que te han hecho, Jun. Te engañan. Ni tú mismo sabes a dónde quieren ir a parar. Me da igual. Ya me da igual. Esa es la verdad. Y si lo pensara mejor, me quedaría en el taller. Pero voy a sacarle al boxeo todo lo que pueda. Y eso con Rafael mejor que contigo. Y me largo de aquí. Desgraciado. Eso lo podías haber dicho antes. Antes de que te enseñara lo que te enseñé. El que se pega de torta soy yo. Vosotros miráis que es lo más fácil.
No hables así al viejo. Todo lo que eres se lo debes a él. ¿Qué te has creído? ¡Quieto, Conca! No vuelvo con vosotros. Yo quiero prosperar, salir de este barrio, ser alguien. Y vosotros sois incapaces de darme lo que quiero. El otro me explota, de acuerdo, pero me da algo a cambio y me largo con él. Dile a este borracho que me suelte, Paulino, dile que me suelto la desgracia. ¿Quién es este borracho? ¡Quítate de encima! ¿Quién es este borracho, cerdo? ¿A quién vas a pegar tú? ¡Di! ¿A quién vas a pegar tú? ¡Gandero! ¡Suéltale! ¡Hala, váyase usted, será mejor! Usted tranquilícese, hombre, no hay para tanto. Vamos, estése quieto. Vamos, vaya a dormirla. ¡Campeón! Pelikularen amaiera alucinantea. Osa, novelan, gero bueltako gea ja hitzaldearen bukean edo, baina da hori ez, bere lagunekin edo elkartzen dela eta esan ez edo, con ese voy a prosperar y con vosotros me voy a morir de hambre o voy a acabar como el Conca, ez? Eta hori ez, kampeon eta kutxufleta egiten dio eta bukatzen da eta da dramatikoa eta bera juten da iuntasunera, ez? Gabez eta, bueno, oso pelikula da, oso ona. Ni asko gustatzen zait pelikula da, bikaina, osea, ez dakitzen bat aldiz ikusi dut, ez? Pelikula, baina asko gustatzen zait. Bueno, Julián Mateos izan zen John Sánchezen hori paperean edo egin zuen. Julián Mateos aktore moduan egin zituen hori filme batzuk momentu honetan, baina gero produktore izan zen. Eta gero oso, bueno, egin zuen asko antzerkia Estudio 1, eta bere emaztea ere aktorea zen Maribel Martín, gogoratuko duzue. Bai, eta gero, Carlos Otero, Konkaren personajean da, oso aktore ona. Eta Hermano Bonetti, italiar aktorea, hori Paulinoren hori paperean, da alucinantea. Osea, oso aktore bikainak, ez? Eta pelikularen argazkigintza, ikusi dugu pixkat de aquella manera hori kopia, baina argazkigintza Victor Monrealek egindako zuri beltzez da oso kontrastatuta, eta pixkat hori giro hauek edo, boxeoaren hori giro hauek, eta Tabernas de Mala Muerte, eta ez dakit, oso lan bikaina egin zuen inondik inora, bai. Eta oso pelikula, ni asko gustatzen zait pelikula hau. Bueno, 2 urte pasa ondoren edo, Camus eta Aldekoaren bigarren kolaborazioa con El Viento Solano. Beste pelikula bikaina, ez? Osea, bueno, con El Viento Solano pelikula, eleberria edo, kasu honetan ez da relato txiki batetik ateratako ideia, baizik eta da, bueno, Aldekoak egindako hori novela batetik, 1996an egindako eleberria, bai, con El Viento Solano egin baino lehen, Aldekoak egin zuen El Fulgor y la Sangre. El Fulgor y la Sangre novelan kontatzen zen, con El Viento Solano kontatzen den historia, baina beste ikuspuntutik. Hijito batek edo hiltzen du hori, Gaztela-Mantxa, bueno, Toledoko herri txiki batean edo, hiltzen du, bueno, pelea bat izan ondoren edo, borroka bat izan ondoren edo, ihes egiten du eta hijitoak ateratzen du pistola bat eta hiltzen du hori guardia zibil bat, bai? Eta El Fulgor y la Sangre novelan edo kontatzen zan pizka historia guardia zibilen emazten ikuspuntutik, bai? Baina, con El Viento Solano hartzen du beste ikuspuntua eta da, kasu honetan hiltzailearen ikuspuntua mozkortuta zegoen eta, bueno, azkenean edo... Eta kontatzen den historia da bakardadari buruzko historia bat, ezen eta mundu guztiak emango dio bizkarra Sebastian hijitoari, bai? Sebastian hijitoak guardia zibila hil ondoren edo, iesaldi bat egingo du eta familia lagunak eta bar, hori ez du lortuko hori laguntzaik hori inon, bakarrik edo pentsio batean edo, pentsio txiki batean hori egongo denian edo, langile bat edo, ezagutuko duen hori beste tipo bat edo, saiatuko da pizkat laguntza ematen, baina bestetik edo oso ondo kontatuta dago, hori ez, gizakiaren atzekabea eta munduaren hori asola gabekeria, hijitoen mundua, haien daukaten legeak, bai, eta, hori ez, bueno, hemen jarri dut hori ez, ze esaten zuen hori Mario Camus hori egokitzean hori novela hau ez, bai,
esaten zuen, con el viento solano bere akatzek eta patuak harrapatutako gizon batek pesimismo realistaren metafora bat da. Bibliatik hartutako izenburuak, zena oldarko horrak eta pasiotxumeak ateratzeko gai den haize horri egiteko dio erreferentzia, zamina itotzen duen ardo txarrarekin batera. Haize hori dagoeneko ari da jotzen historio fatalista honen hasierako kredituetatik. Bai? Bueno, pelikulan, gaina hori ez, protagonista da, normalean aktorea ez zen, baizik eta hori dantzaria eta Antonio Gades, oso ezaguna izan zen aktorea, emazte, nobiaren hori paperean edo Maria Jose Alfonso, eta gero sekundarioetan edo Antonio Ferrandiz, Imperio Argentina, ikaradizko repartu izan zuen, baina naiz eta historian ez egon pelikularen momenturik ezagunena, eta Espainiar zinemaren historiaren hori oso referentzial bihurtu den hori momentu bat izan da, hori ez momentu batean edo, festa batean daude hori pixkat hori ez flamenkoarekin lotuak hori festa batean Madrilen jendea, talde bat edo elkartzen da, ara juten dira Sebastian eta bere emaztegaia, eta handago La Polaka kantantia eta dantzaria kantatzen oso ezaguna den hori kopla bat atu bera. Eta oso polita da sekuentzia hau ezen eta hortik egongo da erdi moskortu eta Sebastian hijitoa, eta como un resorte edo, beak edo jungoa dantzatzea hori La Polakarekin, eta atu bera, siempre a la verita tuya. Pentsatzen dugu hori Pescar con el viento solano pelikularen hori abestia zala, baina ez, lehenengo aldiz edo, abestiaren hori kompositorea ziren Rafael de Leno eta Juan Solano, eta lehenengo aldiz edo Lola Floresek kantatuzun abesti hau ez El balcón de la luna pelikula, 1972ko pelikula batean, Luis Sablaskirik filmatutako pelikula batean. Eta, ikusiko dugu momentazo hau, a ver si puedo entrar. Ama, non dago hau? Houston. Hemen dago. Ya tú verás, siempre a la verita tuya, siempre a la verita tuya, aunque yo de pena muera. Que no miraste a tus ojos, ay, que no llamaste a tu puerta, ay, que no pisara de noche, ay, las piedras, ay, de tu callera, ay, ya tú verás siempre a la verita tuya, siempre a la verita tuya, aunque yo de pena muera. Mira que dicen y dicen, mira que la tarde aquella, mira que si fui si vino de tu casa a la alameda, ay, así mirando y mirando, ay, así empezó mi ceguera, ay, así empezó mi ceguera, ay, ay, tú verás siempre a la verita tuya, siempre a la verita tuya, aunque yo de amor me muera. Ya pueden clavar puñales, ya pueden cruzar tijeras, ya pueden cubrir con sal los ladrillos de tu puerta. Marcharos ya, que no son horas. Y siempre, ay, eternamente a tu vera, ay, eternamente a tu vera, ay, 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 tu vera, siempre a la verita tuya, siempre a la verita tuya, aunque yo de amor me muera. Vamos, vamos, que son las 3 y hay que huecar. Se dice buenas noches, marquesa. Es tarde, ya podéis pensar en levantaros, vamos. ¿Ves cómo eres, Carolina? Ay, Manolo, ¿qué la puede venir a tu casa? ¿Lo estás viendo? Bueno, hemen ikusi de hori momentu mitiko bat, mitiko hau, nun edo,
ematen du hori pixka Sebastian dagoelan erdi mozkortu como un resorte, azten da hori dantza egiten gara Antonio Gadezan, ez? Eta oso sekuentzia interesgarri da, baina ikusiko dugu beste pelikula honen edo beste sekuentzia bat, a ber, non dagoen, bai, hemen dago, bueno, gauza asko pasatu dira, momentu honetan edo bere emazte gaiarekin juten da hori de juerga Sebastian, datorren egunean hori Talavera ondoan dagoen hori txiki batera juten da, festak daude, hasten da hori joa edaten, ez dakit zer moskortzen da, hiltzen du Guardia Zibila eta hasten da iesaldia. Eta pelikularen bukaeran edo, bueno, bere aita hilda, eta juten da hori bere osabaren gana, osaba da Antonio Ferrandiz, txankete, bai, eta oso ondo egiten du gaina hori Antonio Ferrandizeko hori papera, baina geho, azken ja pausua, bai, da bere amaren bila joatea, eta amaren paperean edo dago Imperio Argentina, aktore mitikoa, eta ikusiko dugu sekuentzia, non deskribatzen oso ondo, deskribatzen dira, hori ez, bueno, Aldekoaren nobeletan edo kasu honetan hori, Con el viento solano novelan edo, deskribatzen direnean hori pizkat hori paisajeak eta bar da hau, bai, eta... ¡Qué alegría más grande, Sebastián! Madre está ahí, voy a avisarla. ¡Hermano! ¡Sebastián! Te dio por venir, Sebastián. Ven conmigo. Madre no se lo quiere creer. ¡Qué alegría, Sebastián, hijo! ¡Qué alegría! Madre, estuve en Alcalá donde el tío, buscándote. ¿Hablaste con Manuel? Me dijo que os habíais venido a Cogolludo y aquí vine. ¿Te faltó Manuel? Mala muerte tenga, madre. Mala muerte tenga quien echa los suyos. Manuel y tu padre. Nunca me escucharon, hijo. Nada pude hacer. Nada. Ay. Lo que yo he sufrido, hijo. Lo que yo he sufrido. Mal día el que te fuiste de Talavera, madre. Los pobres tenemos que ir donde nos lleva el hambre. Si tú hubieras querido, hijo. Sí, madre. Nunca nos hubiéramos marchado. Sí, madre. Manuel nos ha dado de comer. Hemos comido del pan de Manuel. Ha sido bueno con nosotros. Madre. Vengo huido. Sebastián. ¿Qué has hecho? Vengo con sangre. Vengo de muerte, madre. He matado a un guardia. Estaba bebido, me persiguen, madre. Por eso fui a Alcalá. He venido donde tú has venido. Si me cogen. Si me cogen. Lo maté sin saberlo, tiré sin deseo de tirar. He corrido el campo. He sufrido mucho. ¡Qué desgracia, Sebastián! Dios mío.
¿Qué mal viento te ha traído? Madre, me cogerán. Dios nos ampare, hijo. Tanta desgracia. ¿Cómo pudiste hacerlo? Tienes que irte. Tienes que marcharte de aquí. No, madre, no me digas que me vaya. Sí, hijo, sí. Tienes que marchar. Si te cogen aquí, todos estos pagarán por ti. Tú no puedes hacerles daño. Tú no puedes hacerles daño a tus hermanos. ¿Dónde voy a ir? Tengo miedo, madre. Hijo mío, aquí nos conocen a todos. Si no es esta tarde, mañana vendrán los guardias a preguntar quién eres. Estarán enterados. No te puedes quedar. Sí, madre. Me iré ahora mismo. Me iré ahora mismo. Tómalo. Era de tu padre. Doblaba el dinero que tengo. No, madre. Tómalo, hijo. Te servirá. Hijo. Hijo. Adiós, madre. Bueno, oso dramatikoa da, ez? Osea, ni beti ikusten dudanean hau, eta gaina eske, Imperio Argentina, eske es una pasada, osea, oso aktori bikaina, ez? Eta ikaradizko egia dauka, ez? Imperio Argentinak eta horregatik edo. Bueno, con el viento solanorekin edo, ja bukatzen deu, ikusiz edo, bueno, hemen daukagu, ez, Aldekoa eta Antonio Gades, bai, ez, Aldekoa Gonzan hori rodajean, gaina parte hartuzun ere gidoian, ez, eta bueno, pelikula bikaina eta oso ondo deskribatuta gertzen dira Aldekoak planteatutako hori giroak novelan, ez, inondik inora. Bueno, 1977an telebistarako edo Esteve Duranek egin zuen hori Quería dormir en paz errelatua edo ez dut aurkitu, bai, baina eta emakoenek filme labur bat egin zuen 1910 urte ondoren, bai, ipuina hori ez 1955koa da, bai, eta kontatzen du historia bi gaueko zalendarik parkeko banku batean lozegoen gizon bat polizia etxera ematen dute, bai, ez dago tipo bat, ematen du bagabundua dela ez dakiz zer, ez, eta bueno, azkenean ez dauka identifikaziorik eta azkenean edo, bueno, esaten diote pixkatori kuartelera eramateko eta gero, bueno, akompainatzen dute tipoa bere etxera eta konturatzen dira edo txabola batean bizi dela eta bere seme txikia hil dela, bai, eta oso, dramatikoa ez urrengoa, bai. Eta, bueno, eta gustatuko litzaidak ikustea hori emakoenek egindako hori filme labura, baina ez dago inon. Bueno, gero, telebistarako egin zien hori egokitzapen batzuk eta haien artean edo telebistan lan egiten zuen Jose Antonio Páramo. Jose Antonio Páramo zan zuzendari bat Espainiar telebistan lan egiten zuela, eta egiten zuen hori telefilmeak eta ere egiten zuen hori Estudio 1 eta beste gauza batzuk. Bueno, Aldekoaren errelatuetatik ateratako hori telefilme batzuk filmatu ziren eta haien artean Santa Olaja de Acero, 1971an egindakoa, ja gogoratu hilda zegoela Ignacio Aldekoa, eta Santa Olaja de Acero kontatzen du, hori ez, historia bat, kasu honetan, narrazionez, serian hori barnean zegoen hori ez relatu hau,
ez, 1955ean eginda aldekoak idatzitako hori errelato batetik aterata, bai, lurrun makinen hori pixkat, lurrun makin batean edo kokatzen da pelikula historia, ez, eta badira bi langile, bai, ez, batek hori gidatzen du hori makina, tren makina, eta besteak hori, ez, karboiarekin edo dago, ba hori ez, eta egiten dute hori egunero hori lan berdina, eta oso ondo dago errelatua, eta bueno, errelatua irakurri ondoren ikusi nun hori telefilmea, eta oso antzekoak dira, oso fidela izan da, ba, kasu honetan zuzendari. Ikusiko dugu, ba, zatitxo bat, vale, Santa Olaja de Acero. Hauek dira bilangile, bai? Está buena, claro que está buena. Parece que ya me duele menos. Pero hombre, el agua no te va a hacer efecto como el elixir del padre Botija. Por lo menos tienes que tomarla durante un mes. Telebistarako izan da, bueno, daukate plano aerioak eta, bueno, oso ondo, bai, filmatuta dago, bai. De oficio, Dios. Quéjate que tienes boca. No hay dinero para pagarlo. Tampoco lo hay para estar metido en una mina o al pie de un horno durante 8 horas, quemado por fuera y por dentro. Aquí por lo menos puedes respirar y pegarte un trago cuando quieres. Sí, tienes razón, Higinio. Peores los hay. El que no se consola porque no quiere, ¿vale? Hori da. En la próxima hay que hacer maniobras. Hay que coger 1 o 2 vagones de cemento. Después no paramos hasta Fuensalida. El jefe tren dirá. Oso polita da Santa Olaja de Acero, bueno, telefilmea eta errelatua, ez? Bueno, protagonista, gidaria edo, ba, hasten da, ba, bera esnatzen denean, masterekin dago ohean, ez? Joaten da hori azabeta egin gabe, eta bueltatzen denean edo ja, bere mastea ja ohean dago, eta uzten dio hori afaria, bai, amaitzeko egun horrekin, eta ja, urrengo eguna izango da berdin-berdina, eta bar, eta pixkat, baina hori, ez esaten duena hori personajeak da hori, ez? O sea, hay oficios peores, imagínate estar en una mina, o no sé dónde, aquí por lo menos nos pega el aire, bai? Baina oso bikaina da, bai? Bueno, José Antonio Páramo izan zen zuzendaria, eta, bueno, antzeslen artean, ba, ikusi ditugunak izan dira Fernando Sánchez Polak eta José Calvo, bai? Fernando Sánchez Polak zan Luis Sánchez Polak tipen hori anaia, bai? Osea, bueno, Caballo de Pica, 1974ko relatua, ba, hori da, osea, aldekoa zan hori, vamos, el alma de la fiesta, osea, zan tristea ez, tristeago, bai, gero eta tristeago, eta Caballo de Pica da, niretzat ez dakit, nirik irakurri ditudan hori erlatuen artean agian tristena, bai. Caballo de Pica kontatzen du, ba, toreo izan dako tipo baten historia, ba, ja, toreo moduan beldurtuta zegoen, beti, eta ba, lehenengo hasten zala hori pixkat hori benetako korridetan, eta gero ja bigarren mailako korridetan, bai, egiten hori toreoa eta barez, eta bueno, bea dago ja pixkat gaixori dago gaina hori pertsonajea, eta bueno, Madrilgo taberna batean edo, ba, apoderado batekin edo elkartzen da, eta, bueno, bere asmoa izango da moskor bat ateratzea, eta apoderadoak eramango du, ba, lagun batzuekin, ez? Ba, berak dauzkan lagun batzuekin hori parrandan daudela, supermoskortuta, eta azkenean hasiko dira berataz farreska, eta azkenean hilko dute. Bai?
bai, moskortuz edo, bai, enbudo batekin edo oso tristea. Eta Caballo de Pica bakizue, bueno, nik toreo zezenketai buruzko hori espezialista ez naiz, baina Caballo de Pica da hori, el caballo de picador, que jasotzen dituela hori kolpeak eta bar, eta cuando un caballo de pica no vale, lo matan, bai, eta antzeko zerbait da, bai. Kasu honetan, Jose Antonio Páramo da berriz hori zuzendaria, Ipuina 1971 bai, eta nik momentuan edo, bueno, 50. hamarkadan egin zan beste pelikula bat, Mi tío Jacinto, Ladislau Baidak egindako pelikula, eta protagonista da ere torero bat, torero que está ya de capa caída, bai, eta antzekoa da, ematen diote enkargua, Mi tío Jacinto pelikularen editoreari enkargua ematen diote pixkatori bigarren mailako korrida bat egiteko, txarlotada bat egiteko, azkenean onartzen du, oso pobrea da, ez dauka dirurik pixkatori traje de luces bueno, alokatzeko eta bar, eta hauzo antzekoak dira historiak, ez? Ematen du pixkatori Mi tío Jacintoren historiaren hori protagonista urteak pasa eta geho, bai. Manolo Zarzo aktorea da Caballo de Pica telefilmearen Ipuñaren hori protagonista, bai. Eta, bueno, moskortien artean agertzen da, ez dakit, gero oso popularra izan zan hori komiko bat, Raúl Sender, bai. Ez dakit, Raúl Sender haciendo un papel dramático, baina gaina super, ez dakit, oso violentoa eta oso ondo egiten du, bai. Bueno, ikusiko dugu, Caballo de Picaren, ez dugu ikusiko hori hiltzen dutenean, oso desatsegina zenez, pentsatu dut hori jartzea, hori ez, momentu batean edo ikusten de hori pizkat, bueno, korrida baten, hori toreoa izan zenean edo gogoratzen dute, bera toreroa izan zenez gogoratzen dute, bai, boxeoa, toreroa, bai, eta gai hauek edo oso arruntak ez, aldekoaren nobeletan eta liburuetan, bai. Hori da zaldia, hori ez, kornadak edo jasotzen. Hasta ahora, Bastien. Ese muchacho pronto será matador. Es bueno. Bueno, eta jarri justo pun, momentu batean edo ematen du hori retrospekzio bat dala, eta dago, gero saiatuko da hiltzen hori zezena, ezingo du, ez dakizen bat aldi, lo vas a matar de aburrimiento, deja de intentarlo, bai, eta behari edo hiltzen dute, bai. Bueno, eta, bueno, ja aldatuz
Bari, ni pentsatzen dut hori, niretzat hori, naiz eta oso aldekoak egindako oso novela ezaguna izan, Los pájaros de Baden-Baden, niretzat da rareza bat, ez? Ezen eta, ez de agertzen hori, hori giro hauek, ez? Jende apala humilaren hori giroa, baizik eta, kasu honetan da Madrilgo alta burguesia, bai? Mario Camusek filmatu zuen hori pelikula, Los pájaros de Baden-Baden, 1975ean, ja, da Camusek egindako lehenengo egoitzapena aldekoa gabe, bai? Eta, bueno, pelikula honetan edo kontatzen da, hori, historia, 24 urteko neska baten historia, neska burgesa, berak egin du doktore tesi bat, eta bere asmoa da argitaratzea tesia, doktore tesia, eta horrezegatik, bere irakasle batek edo pasako dio hori argazkilari baten kontaktua, Pablo, eta, bera, neska da Elisa, mutia da Pablo, eta Pablo ezagutuko duenean, geratuko dira pizkat maite minduta. Uda, abuztua, ikaraizko berua, azperdura, bai, eta haiek elkartzen dira, eta izango dute pizkat hori udako romantze bat, ez, antzeko zerbait, bai. Bueno, zer gertatzen da? Pelikulan, Pablo da neska baino helduago, bai, ez dakit 10 edo 15 urte gehiagoa dauka, baina aldekoaren errelatuan da gazteago, bai? Osea, hori da ezberdintasun bat, ez? Osea, badaude beste desberdintasun batzuk, ez? Eta da hori ez, gazteagoa dala eta pelikulan edo izango duela hori seme bat gaina, bai? Eta, bera hasiko da pixkat hori, joaten hori Pablorekin egoteko, baina, bera ez dauka ofiziorik, ez benefiziorik, ez, da argazkilari bat, hippie, pasa de todo, bai? Eta, neskak daukan hori pixkat bizitza, como super ordenatuta dana, ez, eta, lehenengoz edo hasten da romantzea, baina gero, udazkena etorriko denian edo gauzak zeharo aldatuko dira, bai, ez da? Protagonisten paperetan edo, erabaki zuten hori bi aktore atzerritar aukeratzea, kasu honetan Catherine Spack, frantziar aktorea Elisaren paperean egongo da, oso neska sofistikatua, oso frantsesa da, bai, niretzat hori Los pájaros de Baden-Baden da, aldekoaren hori egokitzapen hori txarrena, bai. Baina nahiago dut hori besteak, eta Frederic de Pasqualeri gertatzen zitzaion hori gauza bera, ez dakit, nik ez ditut hori errekonozitzen hori pertsonaje hauek hori, hori novela, relatua irakurri ondoren. Badago pelikula italiar bat, Il Sorpasso, 1972 hirurogeita egindako Dinorritzik egindako pelikula bat gogatzen dela, kasu honetan Erroman, protagonista da, hori ez, doktore tesi batekin dagoen hori pizkat pertsonaje bat, eta beste pertsonaje jungo da hori bere bila eta ingo dute hori bidai bat ez Italiatik, hasiera da antzekoa, konparatzen badu Los pájaros de Baden-Baden pelikularekin, eta gaina hori Il Sorpasso pelikulan agertuko da Catherine Spack aktoresa ere, bai? Liburuan bakarrik daude 4 pertsonai importante, Elisa, Pablo, eta gero badaude beste 2 pertsonaje, Ricardo eta Pedro, dira, hori ez, Elisaren lagunak, nahi dutela hori berarekin ligatzea, aprobetxatuz hori da dela, bere emazteak hori ondartzan daudela, ez dakiz zer, bai? Son 2 ligones baratos de Madrid de toda la vida, ricos, bai? Baina, pelikulan, ez da agertzen Pedro, bakarrik agertzen da Elisa, Pablo, Ricardo jakina, eta gainera da Carlos Larrañaga, eta Carlos Larrañaga oso aktore bikaina zen, eta egiten du oso ondo paper hau. Eta, filmean, liburuan edo, desegiten da hori pixkat harreman hau da azkena heltzen denean, eta bukatzen da liburua, baina pelikulan azkenean hori amodio imposible izan da, edo, Pablok bere burua hilko du, eta oso tragiko izango da hori pelikularen amaiera, bai? Oso asko gustatzen zaizkit hori, Los pájaros de Baden-Baden historiaren hori azken
azken, nola da, aldekoak edo idatzetako azken esaldiak, bai? Eta bai, idiotas de Baden-Baden, gentes de Baden-Baden, miserables de Baden-Baden, veranos de Baden-Baden, porquerías de Baden-Baden, Madrid en verano sin familia y con dinero, Baden-Baden, bai, balneario Batzan, ez? Los pájaros pían en hojas de los plátanos que ve Elisa, bai? Oso nada. Ikusiko dugu, pelikularen momentutxo bat. Vamos a ver. Los niños ya saben nada. Hau ez, Bajan a la playa solos y hacen la vida por su cuenta. Bai, Baden-Baden bat, hau. Bueno, Elisa joaten da hori argazkilararen bila, bere etxera, bai? Eta izango da hori momentuan haiek elkartuko diren. Hau da Pablo, hau Elisa. ¿A quién busca? Como muy gabachos los dos. Venía buscando a un fotógrafo que se llama Pablo Alcorta. Pablo Alcorta. Me dio las señas el profesor Salas. Estoy haciendo un trabajo para un... Sí, me llamo Salas. Venga por aquí. Pío Barojaren Los amores tardíos dauka, liburua. Unos niños me mojaron. Estoy haciendo un trabajo. Un libro. Salas me lo ha dicho. Bueno, pues ya lo sabe todo, me imagino. ¿Qué licenciatura tiene? ¿Pedagogía? Hartzen duzu, Carmen Sevilla eta Brigitte Bardot eta ateratzen da neska hau. Es que da, o sea, pasote. Pero no la ha terminado ahora, ¿verdad? No, la terminé hace ya bastante tiempo. Me faltaba la tesis. Salas fue quien me animó. Piensa que mi trabajo tiene suficiente interés como para publicarlo. Y me ha buscado un editor. Debo incluir una serie de fotos en el libro. Y por eso estoy aquí. ¿Se ha enfadado? No, en absoluto. Yo hice la licenciatura de románicas. Y hace bastantes más años. También conocí a Salas. Me dijo que usted tenía lo que yo buscaba. Sí, le he preparado una selección de fotos. Argazkiak erakusten dizkio. Tiene que mirarlos con una lupa. Importantea lupa, luparen kontua. Bai. Es así, mire. Bai, Marque con una cruz aquellos que le gusten. Esku hartzeko. Yo tengo numerado los negativos. Bai. Eta azten da ya el tema, el apotema. Bien, los escogeré con calma y avisaré. Bai. Eta detalle bat. Llévesela, ya me la devolverá. Puedo comprarme una. No se preocupe. Puedo comprarme una, o sea, vamos, de pringao. Tengo más dinero que tú, otro dinero para enterrarte. ¿Bai? Bien. Espero sus noticias, señorita. Hasta pronto. Bueno, hau se da Los pájaros de Baden-Baden, ¿bai? Vamos a ver. Eta, ja, amaitzeko, bueno, falta zaigu, eta pixkat hori bestekin hori deskonetatu dagoen hori pixkat pelikula, hori pixkat hori ez egoki pitzapenetan, edo da Gran Sol. Bueno, Gran Sol, zuzendaria izan hori Mario Camus, baizik eta Ferran Llagostera, 1989 egindako pelikula, eta, bueno, Gran Soli kontatzen duen pixkat, bueno, novela dago, eleberria dago alde batetik, ez? Eta kontatzen du pixkat hori, ez, arrantzale, Euskal arrantzaleen historia da, eta zelan juten dira Gran Solera edo arrantza egitera, bere bizi baldintza, bere harremanak hori pixkat hori itsasontzean, eta bueno, oso novela polita da, pixkat hori novela idazteko itsasontzi batean edo enrolatu zen Inazeldekoa eta 9 hilabete gonzan hori pixkat jakiteko eta pixkat hori jakiteko ze bizi baltzitza zuen hori ez itsasontzi batean, eta, bueno, eleberrian
ez ezik pelikulan ere edo agertuko da, terminologia izango da oso komplikatua, estatxal, no seke, no sekuantos, komplikatua ulertzeko hori profanoa bazea. Eta lehenengo asmo izan zen hori, Camusekin hitz egin zuten pixkat hori pelikula egiteko, baina Camusek zuen hori nik daukadan hori problema bat, ez, eta zoria betzen dela hori itsasontzietan. Eta itsasontzi batean hori filmatzea oso komplikatua da, eta egotea 7 aste itsasontzi batean edo filmatuz hori pelikula oso komplikatua. Eta Juan Antonio Bardemi ero eman zioten ere enkargoa, eta gauza bera gertatzen zitzaion hori Bardemi, eta azkenean hori, koproduzio batean edo sartu zen hori Kataluniako produktore batzuk edo sartu ziren, eta egin zen koproduzio bat hori Euskal Zinema eta Kataluniako Zinemaren artean. Oso kuriosoak dira kreditu titulak, ezen eta badaude katalanez eta euskeraz. Oso kuriosoa da, bai? Gran Soli gertatu zitzaiona, urteak pasata gero nik uste dut hori pixkat irabazi duela, baina estrenatu zenean edo arazo bat izan zuen pelikula, bazegoela estrenatuta oso reziente Kareletik pelikula, Angel Ertzundik egindako hori novelatik ateratako pelikula, eta pixkat hori trama antzekoa zan, Euskal Zineman bakitzu hori pixkat hori 80. hamarkadan edo Eusko Jaurlaritzak bultzatu zuela hori Euskal Zinema, eta sartu ziren pixkat bultzatzen eta pelikula usartzen hori dinamika honetan, baina ez zuten lortu eta pelikula porrot komertzial bat izan zen, bai? Eleberria 1957koa zen, bai? Naiz eta, pelikula jakina egokitu zuten edo eta 80. hamarkadan egin zen pelikula eta zegoen hori pixkat girotuta 80. hamarkadan, bai? Eta, esandako beste gauzak ja anagertzen dira, bai? Eta oso interesgarria da, hori ez, zea aktoreak agertzen dira pelikula honetan, besteak beste Espainian oso aktore ezagunak, adibidez Lola Gaus, Agustín González, Carlos Lucena, Oidi Monjor, bai? Eta euskaldun batzuk, adibidez Luis Iriondo, protagonisten bat, naiz eta protagonismo korala da, Ramon Ibarra, Paco Sagarzazu, Patxi Bizker, bai? Eta bar, bai? Salatzen du, inundik inora hori ze bizi baldintzak izan zituzten hori pixkat hori marinelek eta arrantzaleek, eta badaude bizati ezberdinetan hori bananduta pelikula, eta novela ere, bai, lehenengoa da, portuan gertatzen diren gauzak, gero ja sartzen direnean itsasontzian, eta ja gero pelikula Gran Solera juten direnean edo, normalean Irlandara juten dira eta han egiten dute hori geldiketa bat, eta joaten dira hori zerbait hartzea hori tabernetara, eta ikusten du hori pixkat Irlandako jendeekin edo daukaten hori harremana ere, bai? Eta pelikulan dago hori momentu bat importantena eta ikusiko dugu, eta da, Luis Iriondo kasu honetan da patroiak egin zuen hori aktoreak, edo, momentu batean, pelikularen momentu batean edo, gertatzen da hori pixkat hori patroiaren eriotza, edo, badaukate hori sareekin edo hartuta hori ikaraizko arrantza, eta, trabatzen da, ez dakizak gertatzen den, eta, eroriko da hori ez tipuaren hori gainean, eta hilko dute, eta momentu hau izango da hori pixkat puntu inflexio bat hori pelikulan, eta hortik aurrera pelikula aldatuko da. Bai, Luis Iriondok egiten duen hori pertsonajea, Simon Orozko patroia, pelikulan, da tipo serio, oso zuzena, baina eleberrian da krudela, kaskarra, gaiztoa, bai, eta da pixkat ezberdina, bai. Asko gustatzen zait hori, dago pertsonaje bat, Carlos Lucenak egiten duen hori pertsonajea da Makario, sukaldaria, eta da, besteak hori da reparto korala, haien arteko bizi baldintza, harremanak eta bar, baina Carlos Lucenak egiten duen hori interpretazioa da, se sale por todos lados, oso ona. Kartagenako itsas zinemaren hori festivalean irabazizun hori sari bat, eta ulertzen du. Carlos Lucena, egin zuen hori Estudio 1 antzerkea, eta este mota pelikula asko. Eta, gero, oso ondo daude kontatuta pixkat hori bizi baldintzak,
eta, bueno, batzutan edo ematen du hori dokumental bat dala, bai? Bueno, irudi asko, benetako arrantzalekin filmatuta daude eta ikusiko dugu, eta ja horrekin amaituko dugu, bai? Pelikularen hori sekuentzia bat. Gaitza dagoenez edo, zahatzen dira hori arrantza konserbatzen, baina hau da patroia. Bueno, Orozco. ¡Salabardeados, patrón! No está la mar para salabardear. Hay que sacar el coco entero. Lleva mucha pesca, se va a abrir. No importa, sacar el coco. No está la mar para meter el salabardo. 2 golpes más y fuera. ¡Ánimo! Cuando se hice el coco, atáis el arte. No se Cuidado, Billy Monjor. de la mar. Eta batean, hori, Labantzen da, zarea. ¡Basta! ¡Basta! Papá, Chas, Venancio, empujad y separadlo un poco. ¡Arriba! ¡Arriba! ¡Ahora! ¡Me cae! ¡Cuidado, Macario! ¡Cuidado! Apurtzen da, bai, eta patroia. Oso ondo dago filmatuta, erabiltzen du zuzendariak hori oso arruntatzen hori dago garren armarkadan da, erralenti bat hori justo momentuan edo sartzeko eta pixka azpimarratzeko momentua, eta baina ondo dago. Bale, eta ja, hori ez, amaituko deu. Eta, lehenengoz, eta bukatu baino lehen, asko gustatzen zaidan hori pixkat hori, eta da Jon Sánchez relatuaren amaiera, eta zer desberdina den hori ikusitakoarekin konparatzen badeu, eta bera dago hori konbatea, pelikulan ikusten dugun hori amainatutako konbatea hasiko da, ikusi dugu eta ja segertatzen den geho, baina hau da justu konbatea egin baino lehen, eta Jon Sánchezek esaten du, tengo que ganar este combate para mi padre y su orgullo, para mi hermana y su esperanza, para mi madre y su tranquilidad. Tengo que ganar. Entonces sonó la campana y se volvió. Estaban esperándole. Eta amaitzen da. Eskerrik asko arretagatik. Eta galderak badaude, aprobetxatu, momentu hau. Zalantza, galderak edo nahi duzuena. Bai. Ea ohitura dagoen, kaso honetan adibidez Camus eta beste zuzendari batzuk, ez da hain arrunta hori autore batekin, pelikula bat eta beste bat eta hartu relatoa eta baina txuten zaitez. Bai. Hau da,
Ez dakit, bueno, ezen Ignacio Aldekoa, bizitza motza, nolabait esateko. Bai, lan asko, baina ez dakit, ohitura den, hainbeste filma, ez... Zuzendari bat, adibidez... Baina ez bakarrik bera, baizik eta gero hil ondoren beste bat eta beste bat... Bueno, ez dakit, kasu honetan hori Camus eta lagunak zirenez... Bai, lagunak zirenez eta horrela, baina ez dakit zuei, baina iruditzen zait, eske bizitza motza duela, ez dakit, oso gazte, zer dut oso gazte... Bai, oso gazte izan, baina... Hilzela, eta ez da, ze askotan igual, zu bizi baldin bazara, harremanak dituzu batekin, beste batekin, ez, baina ez dakit. Bueno, eske kontua da, ez dakit hori, gaur egun ni pentsatzen dut hori oso aktualak direla hori, berak eginiko hori relatuak, eta, azken egokitzapena izan zen hori ez Gran Sol, ez, 20. hamarkadan, ez, eta, niri okurritu zait hori erratu batzuk hori irakurri ondoren, segatik ez, egitea hori... Bai, baina, ez dakit, hain mutxo, ez dakit, gauzak ero, beste autore batzuekin, harremanak izan behar dituzu, ez dakit nola esan, ez dakit. Bai, Ez arraru, baizik eta jolin, ez? Hori, ez dakit gaztea eta... Bai. Galderarik baduzue? Ez. Bai. Kepa, komentatzen dute, belaunaldiko honetako idazleak izan zirela lehendabizikoz zinemara joan ziren pertsonak. Beraz, beraiek, aurreko idazleak egiten zutena, zen irakurri eta gero idatzi. Hauek, irakurtzeaz aparte, zinemara ere joan ziren. Eta belaunaldi honetan, literaturan adituek, kontatu digute mai honetan, nola bere idazkeran nabaritzen da zinemaren influentzia hori, ez da? Pentsatzen duzu horregatik igual gero ipuinak irakurtzean nabaritzen da nolabait errastasun bat irakurtzen den hori irudietara eramateko eta horregatik akaso igual da erakargarria zuzentzen duten o zinema egiten duten pertsonentzako, ez dakite. Honetaz zerbait irakurri duzu, bakizu edo, ez dakite. Ez dakit, nik uste dut hori, karo, zinegile bakoitzak dauka bere munduan agertzen direne referentziak eta kasu honetan, Aldekoaren kasuan jakina bere ipuinak oso onak zirenez edo, Camusen kasuan edo, hori, ez dakit, ez dut oso ondo ulertu ez dakit ez. Nik adibidez, jaten da zinemara eta ikusten dut ez dakit zer pelikula, eta batean hori azten dira mota bateko pelikulak egiten, irakurtzen dut ez dakit zer, modan jartzen da ez dakit zer, eta nire garaian, ostras, ez dakit, alucinantea da, zaituko naz pizkat egiten hori, horrekin lotuako pelikula bat, edo ez dakit. Eta garai batean edo komplikatuena da hori ez, adibidez, Aldekoaren hori errelatu bat hartzea eta gaur egun egitea, edo egokipena egiten duzu momentu horretan girotuta, edo ez dakit Rafael Azkonaren gidoiak ere egin dira gaur egun, baina gaur egun humorea desberdina da, komplikatua da. Ez dakit hortik dagoen hori bizkat hori erantzuna. Ea testuak irudi... Bai, bueno... Berriak edo testuak esaten duzu, hori ematen du pelikula bat, eta da testu bat. Bai, hori da, belaunaldi bat da, idazle belaunaldi bat da, nun zinemarekin hartu eman, zuzen hori dakate, ez da? Aldi batetik bestera eta ontik ara, osea, zinema nola etortzen da literaturara eta literatura nola zinemara eramaten da. Baina desberdinak dira, bai. Eta belaunaldi honetan, ez Espainian bakarrik, basik eta Italian aipatu denez, eta Estatu Batuetan be, eta Amerikan ere. Bai, hori da, ez, literaturatik posiblea da hori errelatu on batetik hori pelikula on bat egitea, edo ez. Edo txarra, edo aldatzea, edo
Eta gau, ni Jon Sánchez, nik ezagutzen nuen lehenengo pelikula, eta gero irakurri nuen relatua, eta biak oso ondo daude, baina desberdinak dira. Osea, ez, jatorrian da gauza bera, eta aldekoak esan zuen hori, pelikulan edo, hori ez, amaieraren ondorengo pizkat hori gauzak edo, beste gauza bat zala, baina posibilidad zala, oso ondo hartuta zegoela hori berak imaginatutako hori mundua edo, Jon Sánchezekin lotutako hori, ez dakit, oso gai polita da, ez irudikapen, egokitzapenen hori kontua edo bai, eta kasu honetan, ondo. Bai? Ondo. Bueno, mi esker. Vale, zuei. Zuei asko.